Lan harremanen kontseilua emandu datua. Junden urtean Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan egin ziren lan itunek bezain beste langile hartu dituzte eraginpean Espainian sinatutakoek. Abenduko datua adibidez, 14.000 langile geratu ziren Madrilen egindako akordioen barruan. Horietatik 10.000 itun bakar batean. Abenduko datu horrek erakusten du estatalizazioak aurrera jarraitzen duela eta urtarrilean sinatutako sektore arteko egiturazko ituna ez dela blindatzen nahikoa prozesu hori geratzeko. Euskal Negoziazio Kolektiboa lotuta jarraitzen du eta milaka langile Espainian egin daitezken lan hitzarmenetan sartzeko arriskuan daude eta egongo dira sindikatuek eta patronalak egoera desblokeatzen ez duten bitartean. Eta badago beste datu bat aste honetako importantea, inflazio koska bat gora eraman du presioa aste honetan. 103 iritsi da Espainian eta Euskal Herrian ere antzeko espero da datorren astean baieztatze dutenean. Ituna berritzeko akordioak ez badira egiten langileen erosteko almenaren galera handiago izango da. Bai, izan ere aurreko urtean indarrean egon diren lan itunek soldaten 1% inguru igoera jaso dute batez beste. Izugarri galduko dute erosteko almenean itunik gabeko langileek edota Espainiako itun okerrago baten eraginpean daudenek. Gogoratu behar da, hegoaldean 112.000 langile daudela lan hitzarmenik gabe. Inflazioak triskantza handia egin dezake batez ere haien artean.